Gabon, ongietorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Gaurkoan Arrasatetik datorkigun talde ekintzaile eta langilea dakarkizuegu. Zuekin, Perlata. Soinuen vibrazio, denbora eta espazioa fikzio, danborren soinuen vibrazio. Landare bera bizi edo erio, malko baten aldea pozoi edo erremedio, bizi edo erio. Zuarekin zuntxitu edo eman bero, txarren errautxetatik onen espero.
aurre egiten diot zoramenarekin ere izateko erak buruko ate serioso sentiaraztean barrute uste naizenean naizenaz gozatzen dudanean irakurri begiak uxukatu lepoa eskuak umeldu arte
Gabon, ongietorriak ez gaude konforme, saio berri ontara, eta gaurkoan ikusi duzuen bezala, Arrasatetik datorren Perlata taldea dugu. Gabon. Gabon. Lehenik aurkeztu zuen burua, nortzu zarete, zer jotzen duzue? Ni Maialenaz eta bajua jotzen dut eta abestu. Ni Jaionenaz eta teklaua, sintetizadore txikitxo bat joten dut. Ni Anenaz eta gitarria joten dut. Eta ni txerra eta baterixa. Perlata taldea, ibilbidea duen taldea dugu urte batzuk, eta baino Perlata aurretik ere beste talde batzuetan egon zarete, ezta? Bai, gu Los Girls taldean egon ginen, eta gero anekin bebai No Ways taldean. Bai, zeren egin zenuten olako elkarketa bat duela gutxi ez, izan zen agresibekon baten urte muga kontzertuan edo olako zerbait? Bai, ez dakit zenbat urte eta gero, zenbat urte jo barik? Asko, eurena esan 20. urte urrena eta No Waysetik. Elkartu ginen, ospatzeko agresifen urte urrena eta gustura. Bai, politxa izan. Txerra badu ibilbide luze bat ere? Bai, orain elkartu gara, zenbat urte ja orain, 3 urte pasata ja, beraiekin, eta oso pozik, eta ibilbidea leganagoti, bai, nahiko 40 urte ja, banabil, 40 piko. Gutxi batzuk, ezta? Bai. Eta gaur egun zerorekin ere partekatzen duzu? Bai. Eta beste talderik edo? Beste bat badao, ere, konpoz, ez dugu gehiago hori jotzen, baina... ekintzan zabiltza. Bai, gustora musikarekin, bai. 10 urte betetzen dituzu, ezta? Perlata bezala. Bai. 2025ko abenduan. Abenduako 25. Abenduako 2025, abenduako 25, 10 urte. Eta, zuen ibilbidean, jada, laugarren edo diskatik zabiltzate? 5. berez? 5. bai. Alosia 5. Jende ezberdina pasada taldetik, instrumentu ezberdinak ere egon dira, zuen artean? Nik aldatu dut. Pilo bat. Ni hasiera joten den gitarria eta biolina, gero apur bat itxina hauen, eta, buelta una zenetan, itxiot estenarixuak, atzetik ibilinaz beti hor, baina, gero biolina joten hauen abesti batzutan, eta azkenengo disko honetarako, erabaki ginen teklauan sartzia gauza batzuk, eta, Beraz ez dira aldaketa pila egon, baizik eta zuk egiten zuen beste instrumentazio hori, lehenko biolina eta... Bai. Eta baterixia baldatu da, atxerra zuzera, 2. baterixia. Azken aldian, ari zarete gauza pilo egiten, egin duzue dokumental bat, zer da dokumental hori? Basagoen Arrasaten emakume bat guretzako importantia izan dana, gu berakin hasi ginerako musikako lehenengoko pausuak emuten eta herriko jente asko, eta orduan pentsau gauen dokumental bat itxia bere ibilbidea omenaldi bat. Itxia dokumental baten bidez, eta bera da Jesus Etxebarria, musika irakasle Arrasaten, eta berei buruzko dokumental bat da. Berai esker Arrasaten talde asko sortu die, lehen egon gare komentetan, zenbat talde da zen monoan inguruan eta lan. Eta itxen zauen hori ez musika irakasles klasik, notak eta hori dana, ez nien jakin behar musika joteko. Berak zenbaki bidez eta lan erakusten zotzun. Esan bier solfeo ero hizkuntza musikala jakitzea musika talde bat sortzeko. Orduen, berak hortan asko lagundu dago. Eta dokumental hori gero zabaldua izan da? Bai, eta harrera bikaina. Bai, bastante mobiluten. Estrena ginen Arrasaten, eta inginen, aparte estrenaldi xana, omenaldi txiki bat moduan harriko musikari desberdinek. Berentzako sorpresa izen zan gainera, lan, abestixak eta jota, barkatu. Sariren bat, jaso dute, bai, ez? Bai, aurrekortian Donostin Dock of the Bayko bai. Sari xabe jaso ginen, eta badabil mobiluten nahiko gaztetxe eta espazio desberdin askotatik kontaktau duzku eta dabitz botaten, eta... Momentuz gabitz antolatzen, kultur etxietan ero, gaztetxietan ero, espazioetan. Emanaldiak. Bai, emanaldiak, jende artean. Euskal Herri osoan zabaltzen ari da, orduan?
kulturetxetan, gaztetxetan eta bar? Bai. Eta Katalunia. Eta Euskal Herritik kanpo bai, bari da, Katalunian, Malaga bai festival baten bota zauien. Ara. Bai, bastante harrera ona da bila ukitzen, eta guretzako guai dagolako historia bate bai zabaltzia, ze gure herriko emakume batena da, baina dauko gauza asko diela oso esportagarrixak edo zein herri edo esperientzitera orduan. Eta jentiai gustau itzen jak. Osa, naizta ez ezagutu, pertsona hori ero historia eta gustau itzen. Osa, bai. Zakit, como que atrapa, jentia posposik urtetzen da, eta gustau. Osa, gustora ikusten dau. Eta musikariak izanik edo, nola izan da dokumental bat egitea, bideoa produzitzea edo? Politxa, Lucia, eta gogorra. Eta bueno, bera biz. Topau dugu ekipo oso nore bai. Eta maialenek badauko esperientzia bai, aparte. Badaz proiektekin batera indogu elkarlanian, eta horrek asko lagundu daube bai. Bai. Osa, maialenek ideiak dokumental batero gutxi gora beraz lan estruktura hori antolatu basak isen, zeberak ikusentzunezkoa ikasi dau. Baina gero hauki dugu oso ekipo ona, eta holan urten da, ez? Bai, egisa esan da, badasekin izen dela elkarlana, osea, gu ginen apur bat edukisa eta gu pentsau dugu, baina zelan grabauzuran estruktura eurekin egon gare. Eta eurak montau dauie, eta eurak indauie postproduzinua orduan. Hor, auki dugu lantalde oso ona, eta gero teknikoak eta bebai, eta parte hartu dauen jente dana, involukrau da, eta politxa izen da. Pasako gara zuen azkeneko diskora. Zen ikusi dut diskoa oso landua egin duzuela, viniloa, fantzinea. Nola burutu duzu guzti hori? Autoekoizpena da, dana. Orduan hori landana gukin dugu. Eta ez dakit, eske fanzine holan soil bat ez gauen gure, zeia gaur egun, barkatu, diska, CD. Bai. Hori ja ez die saltzen. Orduan, pentsau gauen, beste formatu baten edo beste modu baten ataratzia. Izan gauen, fanzine baten eta bukaeran diskua. Osa, ez tozula erosten diskua bakarrik. Adibidez, kantuak sortzerako orduan, guri pasau jakun ideia horrek danak, fanzine formatuan sartu dugu. Eta bebai harrikarako lan, guriak. Apur bat hobeto ulertzeko igual, ez? Kontestua nola baitez. Bai. Beraz, hor dugu diskoa. Beraz, lehen da biziko ideia fantzinea zen, fantzinea CD-arekin, baina viniloan kaleratu duzu ere. Eskuragarri dena bi formatuetan. Eta Aloisa deitzen da. Alosia. Alosia deitzen da diskoa. Zer esan nahi duzu titulu horrekin edo? Alosia gure hau zan harmonia edo musa, eta gure ibilbidean momentu honetan guretzako harmonia bilatzen edo bide horretan gauz orduan horregatik. Talde mamitsua duzue, musikaz gain edo estetikaz gain edo baduzue mamia ere zuen hitzetan, eta pixkat zer adierazi nahi duzu edo zein da zuen helburua, zuen mezua? Ez dakit, gu gauza askokin bez gaz konforme. Orduan gure abestixak horretarako gure barne gatazkak eta gure gauzak azaltzeko erabiltzen dugu edo esploratzeko. Eta momentu honetan, gure izen dugu beste modu batera konta, o igual beste gauza batzu zakugulako kontetako, eta igual disko hau da, goxu haua edo, esplikau, baina aldaketa bat egon da. Musikala edo hitzen aldetik? Dana. Bixak esango naukene. Filosofikoago, barnera begiratzen edo? Bai, eta amorrutik bai badauko, baina igual maitasunetik eta beste leku batetik bai badazin ja bestixak, ez dakit, hor badau, evoluzio bat. Ez, momentu honetan, holan... Hemen ikusi dugun zuzenekoan adibidez, nabari daiteke, ahotsetan lan handia egin duzuela, bi ahotsak parekatzeko, eta badela lan bat, lokal lan bat, ez da? Bai, ordu asko pasetan dugu, lokalian, eta, faten gare hortik esperimentetan eta botzak topetan gauza desberdinak eta berzer aldogunin, eta bai, guztuta jaku.
Eta nola zabiltzate kontzertuen aldetik? Asko jotzen duzue? Noizean behin? Gehiegi? Gutxiegi? Bastante. Hori da. Bai, proposamen pila heltzen dira, bai. Ni konparauta beste garai batekin eta tal, askoz gehiago, nitzat, izaten ari da flipantea, bai. Zenbat proposamen heltzen diren. Horbe horeka bilatzen. Beti horeka biatu behar da, hori da. Beti. Eta ezin. Eta, Euskal Herrian zehar, gehien bat, kanpora irtetzen zaret ere, jotzera? Hombre, gehixen Euskal Herrixan, baina, noixian behin kanpora be... Gara, Galizian, Leonen... Katalunian. Katalunian super gustora. Lanean tope zaudete, bada dokumentala, bada diskoa, eta bitxikeri bat ikusi dut egin duzuela, halako komiki bat, edo ipuina, hori. Ipuin ilustratu bat, atara ginen 2024an, sin más, hasi ginen emuten, guri be guztetan jaku, ipuin ilustratuak eta ikustia, eta gure ginen konta bapur bat, irudikatu guzelan bizi dugun edo guretzako zelakoa dan, Euskal Herriko musika estena, guk ezagutu dugunak. Eta pentsau jakun ipuina, ilustrazioetako ipuin bat alzala izan formatu egokisa horretarako. Eta irudikatu du, apur bat gure esatia gure ginuna, baso baten eta bertan bizi den animalixan metaforan bidez, eta, Eta gero, zuen zuzenekotan ere alde estetikoa nahiko lantzen duzu, Konta eguzue pixkat alde estetikoa non bilatzen dituzuen jantzi horiek eta jantzkera horiek. Hor dugu. La dicta. Nina zapur bat adikta, orduan. Joatenaz lekuetara bialtzen dutzi eta argazkixak ikusi eta ikusi bestia. Eta gero, joaten gara itxen dugu eskursinuak, erropak eta topetako, gure guztau itxe jaku. Eta temporada bakoitzean, segun ze... gogo daukogun, gauza bat edo beste, baina beti ze jarten dugu transforma hau itxen gare. Bigarren eskuko dena maite dituzu, orduan? Bai. Danetik. Eta, topera zaudete, baina etorkizuneko planik edo? Margarren urte horren ospatuko. Horan, festa potolo bat egin nahi duzu, Proposamen bat bada, eta, berak esaten zuena 10. urte horrena ospatzak egin behar da zerbait berez y tal, baina, hor da. Behar badatokia arrasteko gaztetxea izango da? Edo? Zakigu. Kusiko, ondiokan... Zego pentsau ez da, bai. Izen bidea opari bat guretzako, hori gu disfrutetak, hori argi dako. Ikusiko dugu, hor usten dugu, sorpresa moduan, behar den momentuan aterako da. Eta ni gauza bat galetu nahi duzuet, zer esan nahi du Perlata izenak? Zauko esan nahi... Finkorik. Nire galdera, lehenko galdera izan zen zer da Perlata. Iztegian bilatu nuen eta txori bat aurkitu nuen edo. Bai, txori bada, baina... Izala. A ber, berez, gabitzen bere egunean izena jarri nahian, sakongun lista bat, ez dakit. Egun edo ondabarragotan marri zen eukiko ginen, eta ez ginen jarten adoz. Eta pasago ginen herri batetik, sala Zilla Perlata. Zilla Perlata. Eta guztain jakun, zelan zonetan zauen, badauko perla, ez dakit, jo que se, txorixoa, ez dakit, guztain jakun, eta... Bai, lehen da bizipentzatu nuena perlau izan zen, baina gero txoria aurkitu nuen. Eta, bai, errixa berez beberez isa da, daukolako, zelan ditzen die, tumba horrek. Arrixetan. Bai, tumbak die, sin más. Baina ez dakiz zen bat urteko. Bizigoden garaieko akor harrian landuan diren horietako. Bai. Ordan egon daiteke Palencia, Burgos inguruan herri hori? Burgosen. Ados. Bai, esango diego entzulei, bizitatzera joatea, Villa Perlata edo Zilla Perlata. Hor bai dira... Izen bat aukeratzea oso zaila da. Bai. Eta horren beste bilatze ere zailago orain. Oso zaila da. Osea, edozein jarritxabe gero itxuitzen zare. Osea, edozein kakamo kordo jarritxabe. Osea, la polla. Eta danoko itxugare horretara, la polla. Bai. Lehen izenak ez zuden hartuak, eta orain izen girenak hartuak daude, eta gero eta zailago da. Oso zaila da. Ordan bate santa danokados, bai, hasta. Bai, bakotxian pasau ginen eta punto. Esker mila zuei, onat etortzeagatik, zuen bizitagatik, eta laster arte. Txuri, eskerrik asko. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta,
batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, gaztegera gazte, ez gaude konforme.